Baina oraingo honetan gonbidapen bat gustatzen ana to. Datorren otsailaren 6an Bilbon egongo naiz hitzaldi bat ematen. Hitzaldi horretan askotan aipatu izan dugun gauza batetaz hitz egin, burujabetzaz. Esan dizuegu burujabetza guretzat dela non nork zer erabakitzen duen. Eta guretzat argi dago ezker independentistarentzat Euskal Herrian erabaki nahi dugula, dena erabaki nahi dugula eta denen artean. Orain arte eztabaida hau parlamentuan eman da, hiru probintzietako parlamentuan, eta horrek eztabaida hau herriarekin eta herritarren artean ematea nahi du. Horregatik, otsailaren 6an azalduko dugu zeintzuk diren gure irakurketak, zeintzuk izan diren gure proposamenak, zeintzuk diren bakoitzaren posizioak, eta guzti hau guztioi zuekin konpartitu nahi dugu, uste dugulako denak asko daukagula jokoan burujabetzaren eztabaida.